betetzeko pronto dira eta horrezko txandak ontziak, epaiak bandera gorria astindu du eta badoaz. Lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Castro, hirugarrenetik Orillo atzoko garailea eta liderra, laugarrenetik Pedreña. Erreferentzia San Pedrok markaturikoa da, 20 eta 42 denbora. 20. segundua pasa eta gora berari gabe doa dena. Ea horrezko txanda handi bat ikusten dugun hemen. Gogoratu, mundu osotik jarrai dezakezuela leia Euskal Herritik kanpo suertatzen bazaizue, demoraldi honetan, uda honetan, bueltatxo bat egitea, oporretan izatea, internet bidez, eitb.com web horri aldean duzu aukera, estropadak ez Nahiltzela baserri eta lutos dira, laguntzailea handia izan dutelako Iberdrolako arduradun hori baserri. Bai, gaur aukeratu dute Zintatxo beltzakin ateatzea San Juango talde ososua pixka bat, hori Luterio Zorrilan omenez lan asko egintzun urte askotan, eta bilar izango dira hilete elizkizunak Irunen, eta hemendik familiari bezarkada bat eta bere emazte Germanari. Hor da Castro, orain San Juanekin artean, hor beraz aldaketa batzuk, Bilariño eta Esteban kuadrilla honetako bi titular gaur kanpoan dira. Castro estropadaren buruan, segundo batera Orillo, San Juan eta Pedreña 2 segundora, 2 segundutan hemen dira denak, eta hor Oriotaren mirotza ontzia. Aprovecha esta hora, final, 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 oide, final, final, oh, serio, final. Jon Mujika eta Ibon Urbieta zartu ditu gaur barrura, Josean Aizperrok eta atxeden eguna, Austin Mujika veteranoarentzat eta Manuel Bentasentzat. Oso posik Oriotarrak atzoko garaipenaren ostean, nik uste posa bakarrik ez, konfiantza sendotasuna lortu dutela atzokoarekin. Torren eraginez, momentu horretan 34 paladan dijoazte, egia esan hori, barrankaz da, baino ritmo oso polita da, eta horrek luze arraun egiteko aukere ematen du, hori da pixka bat, barrankaz egin berden. Eta Castro estropada buruan, segundo batera Orio eta San Juan, Pedreña 3 segundora une honetan. Leia polita dago, horre Castro, Orio, San Juan bate-batea, Pedreña zertxo bat atzeago, baino bestearekiko ere nik uste leia oso polita, baino mantendu egiten du hor burua Castro, gutxigatik, baino bera da pixka bat buru mantentzen duna. Hortxe dira Castrokoak. Segundo bat Castroko hori, San Juan eta Pedreña, ontzi bateko atzerapenarekin orain. Erreferentzia, lehen ziaboga horretan Urdaibai markatu du, 5-0, baina gero San Pedro izan da azkarragoa eta San Pedro 5-0 laukoa egin du, aurrez lehen txandan Hondarribiak 5-0 batekoa. Eta mantendu egiten dute erritmoa, 34-35 palada horre Orillo eta Castro jartzutakoa, Hortxe dira. Aurretik bigarren kaletik Castro. 5-0 denbora Castroko entzat. 5-0 epaimaitik emandakoa. Urdaibeirena litzateke beraz lehen maniobra horretan erreferentziarik onena. Eta Castrok beraz 5-0, Oriok 5-0, 5-0 San Juanek, Pedreñak 5-6. Eta maniobra egin eta gero, ea orain nola ditugun ontziak. Haizeak golpetxo batzuk bai tarteka. Hor da, lehen maniobra ostean zailkapena. Oriok estropadaren buru hartu du segundutxo bat Castrori, San Juan 2 segundora, Pedreña postera maniobra ostean.
Beste erabateko estropada orain, maniobra ostean Baserri. Bai, oain poparian izango dituzte dauden olatuak ikusten ditugu, olatu handia dira, hartzeko modukoak, eta bigarren txandan ikusi dugun lana egindula San Pedro eta Juan Carlos Fontanek hori egiteko, horrelako zerbait egiteko gai izango badira, aldaketa batzuk ikusteko modu izango nuke barrurako luze honetan, ez? Pedreña ere poparian beste demoraldi batzutan erakustaldiak emana badago, eta zerbait beharko du, momentu 6-6 segundoko atzerapenarekin doaz eta. Orio eta Castroen artean dago burruka. Ikusi bi brankak, segundutxo bat Orio Castrori, San Juan ere ongi 2 segundora eusten. 2 ontziko atzerapenarekin Pedreña eta Mirotza ontziragoaz. Acaba, estribor! ¡Ay! ¡Segui, gainezioneta! ¡Segui! ¡Buka! ¡Acaba! ¡Acaba! ¡El de Nivamor! ¡Ahora! ¡Achea! ¡Buka! ¡Buka! ¡Acaba! ¡Acaba! ¡Aprovechame esta ola! Orio eta Castro parean. San Juan 5 segundora. Pedreña pederatzira. Ikusgarria izan daiteke Castro eta Orioren arteko lehia, eta San Juan ere ez da urruti. Antxo Sestiaga da gurekin, Mikel, San Juango presidentea. 3. tokian ez zaudete urruti? Ez, nork esango zigun, ez, aurtenik ondoren. Eta, hor egon, ez, bintzatez gelitu atzoko ez dela sorpresa bat. Eta, gaur ziten dugu, bintzat hor gabez eta premioa gutzako. Herrian zer diote? Arritu da atzoko estropadarekin edo posti gongo dira, ezta? Arritu zatenak ez gu baita ere, ez, nork esango zigun, ez, ez bezala, aurten igo. Eta hor egon, oso kontentu alde batit, eta bestetik gaudit pixa preokupatuak, ez, edifizioa ez, kirolana, dirua diputazioan dagoela, eta ez dugu hartzen egiteko edifizioa, eta pixat, humore on guzti hori, pixka bat, zapusten nahi zigu, ez, pixat hau, ez, pena da, ez. San Juanen egin dutik nola edifizio kulturana eta kirolana, diru hor dago, jun hartu eta egin inbar da. Horixe behar, lanean ondo ari zarete zuek, denek laguntzen duten eta arraunean denok batera egiten duzuen. Hoi da, eskarrik asko. Hor da beraz, Sistiaga presidente berriaren eskaera. Paco Prieto lehengo presidenteak bideratutako lana, hor da, eta orain bultzada eman behar diote. Instalazioak eraberritu behar dituzte. Erne Castrorekin. 5 segundo orain Castroko Oriori. San Juan 8ra. Pedreña 11ra. Piztu egin dira orain Castrokoak. Bai, hor bate bestean pare-parean jarri eta oraingoz hobeto moldatzen ari da Castro, ez? Baina hori bertan dago, gainean dago, eta erritmo 36 palada, hori olatuen gainean, ez? Baina bestela 34 palada datozte nahiz eta brankaz izan, eta horrek zan nahi du arraunkera oso luzeak indatoztela, ez? Entzun duzue, Jimeno. Hori ezinezkoa da, urruti dira oraindik. Bai, Egira goikaldean, 240 metro falta dituzte, balizara hurbiltzeko. Baina hori da bere lana. Mugitu hasi egin behar da jendeari, eta benga, badirudi, ziaboga paraio hortan, deskantzu momentu bat izaten dela, eta bitartean dien guztiak ematen, ez? Hori orain olatuarekin. 2 segundo Castro Oriori, 7 San Juani, Pedreña 13ra. Uste baino patxalago, Sebe Ballesteros ontziko gizonak Pedreñakoak. Lan erditara hurbiltzen, lan erditan San Pedro erreferentzia garbia markatu du. 10 minutu eta 11 segundo. Hemen dator aurretik Castrokoen La Marinera. Hobetu egingo dute denbora. 10:06, 5 segundo azkarrago San Pedro baino. 2 segundora Orio, 6 segundora San Juan, eta laugarren kaletik orain Pedreña. Pedreña 13 segundora, sufritzen. Gaurkoan, sufrimendu eguna dute Pedreñakoek. Bai, nahi bezalako haien mailatik urruti.
Bai, pixka bat hori, denboraldi aurreko egindako estropadak ikusita horre Kantabrian hiperkor basanderta jokatutako estropadoitan 4-5 batetan irabaztea lortu dute, eta emaitzoi ligan hasieronei ezin erantzun eman izan diote, ezinean bezala, atzo bigarren egitea lortu zuten, baina gaur ez dute atzoko denborik eta postorik lortuko. Begira, Baserri, lan erditan behin-behineko zelkapenean Pedreña 8. litzateke tiraren atzetik, eta Kaiku 9.